ze momentutan gurutzatu zen zuen bizitzetan Beizama? Beizama, kasualidade hutsa. Kasualidade hutsa izan zen. Nere bikotiak ikusizun boletinen batean Beizama izeneko herrian egin behar zituztela etxe bizitza batzuk, eta hoxe, orduan plan sorpresa intzian, eta ekarri ninduen Beizamara, zin mas, honea etorri eta eguna pasatzea, ibilalditzo bat. Eta orduan txamen gendela, bakizu etxe bizitzakin behar ditu ez dela, eta ez dakiz zer, da bakizer. Da, punta ingo geha, etxe bizitzan sosketa bateako, sosketan tokatzia bat zegoen, eta, sosketa batean tokatu dakiguke, edo ez, baina izen eman gendun, da sosketan sortzitze bizitza, eta 7 famili geunten aurkeztu eta orduan, tokatu zen partizioa, zein tokatze zitzaion. Gogoratzen duzu, Beizamara egin zenuen lehenengo bisita hura, zein impresio eraman zenuen? Etxatu zenuen, hau lekutan dago, edo ez? Bai, lekutan dago. Halaxe bentzen, nua guaz. Hainbeste bihurgune, hainbeste kurba, baso, eta iritzen ginen, baina egun zoragarria intzigun. Gure aldi paregabea, paisaia ederra, mendibuelta eman gendun, eta egun horretako emozioa edo sentitutakua, pozgarria izan zen. Izan zen herriarekiko amor a primera vista esaten dana? Bai, izan daiteke. Etorri izan bagina beste alako egun batean, dala lainopian, da neuripian, eta igual ez ginateke akaso hemenea ongo. Nola espero zenuten Beizama? Karo, existitzen zunik zenuten jakingo? Beizama? Hori... Ez. Ni de hecho, hori gu baserri baten bilagen bitzala, aurrena mapan kokatu behar izan nun, Beizama nuntzeon, enekin noan entorren. Eta, nik ez nakan inongo espektatibarik ez dara herriarekiko. Orduan, dana izan da deskurrimendu bat, ez da izan, espero dezula zerbait eta bat egiten du espektatiba horrekin edo ez, baizik eta, hau dao. Eta gero, niretzako izan da baita ere, herri bat asko aldatzen jundana ere bai, urten poderioz, jende berri asko etorri dalako bizitzea, eta horrek eragin du, dinamika berriak nik uste sortzen momentu batzutan ere, bai. Bai, baina nik uste baitziarrek esan duenakin bat natorrela, egia da, ez tezunean esagutzen eta ez dakizunean ze izango dan, orduan, espektatibaik ez tezu sortzen, da, jutezea deskubritzen, esagutzen, akordatzen naiz, noiz, lehenengo aldiz, zurekin, noiz, topo inu nola hitz egin da. Korratzen naiz izan zala, bilera bat, euskara ikasteko ateazan deialdi bat. Bai. Eta orduntxe, gorkak ezintzun, gorka puntatzu. Egia. Gorka puntatzekotan, berak ezintzun ez etorri, orduntxe niakan eta zu aurdun zeundela Nikolez. Ai, ama. Nikolek 11 urte. Martxon 11. Baina egun hortan hori, lehenengo aldia itzein gendula, nolatan zu euskeraz ikasi behar zendula, euskeraz baina nien nintzen ikasi behar zendula. Claro, horretik hori izan zen nire galdera. Aitzakia, itzeiteko. Bai. Bitu, ni hortaz ez nahi zoroitzen. Herritik jendea iesean ibili ondoren, batean jendea iristen zan. Hiritarrak, kaletarrak iristen ziren. Esaten zizueten, hemen ez zaeten moldatuko. Bai, zalantzan jartzen zuen, hiritarrok gai izango ginela, behaien, bertakok, egitein dituzten gauzak egiteko gai, baratza bat jartzeko gai, o animalik zaitzeko gai, edo bizimodu ontara moldatzeko gai izango teginean, katxondeo pixkat, kalekume hauek, egin genunean oiotegia, eta txabola egin genunean, eta, esaten zuen batzuk negu bat etzuela iraungo, eta hortze da mazki 10 urte, eta, alako katxondeo pixkat, hemen datoz irikuak, hacer experimentos. Herri txikian ere, badaude, igual herrian gutxi atera diranak, adinean aurrera doazenak, iritik datorrena ere, askotan, igual pentsatzen dute datozela hemen mundua salbatzera, eta kalekuak erakutsi dezake,
gauza asko erakutsi ditzake, baina baserrikoak ere gauza asko erakutsi ditzake, ez? Eta orduan nahiago dut, denak zea berdinen, azkenen elkar laguntza baten bizitzia, eta nik uste dut hori herri txiki hontan behintzat lortu degula. Igande goizen tantzasoka egin zan. Eta neak horatzen naiz, zuek, ez dakit, zure gurasokin, gorkan gurasokin edo, etorri zinatela hemen, eta plazazion baliatuta bezala, eta dantza intzan, eta zuek, eta klaro, zuek zinatela, etxagarritaz etozen bikotia. Osea, que hortxe... Baina, hori izan zen... Egongo zan karnaza, momentu hortan, Ez dakit, ez zan, horren, nik ez dut bizi izan... Azkenen berri batzuk bezala. Herriak zetozen berri batzuk bezala, eta zuestasun, bueno... Bai, etorri ginean, San Pedro egunean nire gurasokin. Zure gurasokin. Bai, Inigok eta Itziarrek herrira etorri izanak, Beizamaren etorkizuna bermatzeari, azken baten apustu egin dute lanerako, bertan lan egiteko, bertan baserri bat berritu eta baserri bati bizitza berri bat emateko, ez? Ez dakit gehiago eskatu daiteken herri baten, ez? Beizama zuretzako zer da? Beizama, zezangoen nik, nire paradizua. Bai, bere alde hon eta bere alde txarrekin, baina niretzako paradizua da. Ni niretzako eguraldi ona dagonean, baratzara jeitzi lurrakin lanian, edo belarra nola azten den ikustia begira egotia, ezken niretzako da, marabila bat, terapeutikoa.